Hormek diote da, proiektu handiago bat, 2016ko egitarau barruan, Ereiten kultur zerbitzuak aurrera eman duten proiektua da, eta bertan nahi zuten, kale artea eta muralismoari referentzia eginez, hirietako bizimodua, bizitza ere agertzen dela horren bidez, ez? Eta hori azaldu nahi zuten, eta horrekin aldarrikatu nahi zuten ere kale artea eta muralismoa gure bizitzako beste arte bat bezala. Iazko udazkenean egin zituzten bost mural zehazki, eman zizkieten bost artisteri bizikidetza gaia eta elkar bizitza pixka bat islatzen zuten bost mural egin zitezen, eta beraiek eraman zituzten aurrera udazkenean, eta gure lana izan da bost mural horietan dantzaren bidez agertzea berriro ere mural horiek adierazten zutena, edo pixka bat elkar bizitzari buruz hausnartzea dantzaren bidez. Hormek diote atikentzat izan da koreografo ezberdinekin lan egiteko aukera, 3 koreografo elkartu gara, Iker Arrue, Aido proiekten zuzentzen duena, Vitale Safronkin, eta ni bera. Erabaki genuen, beraiek kanpo koreografoak izanik, nahi genuen beraiek egin zezatela lan gehiago, gure konpainiarentzat ere gehiago ikasiko genuelako. Azkenean da hori, 3 koreografo, 5 pieza labur eta Pascal Geinen musika. Bakoitzari egokitu genion zen muraletan oinarrituko zen, eta mural guztiak bezala, proiektuak osotasunean bezala, ideia da elkar bizitzari buruz hausnartzea. Normala den bezala, bakoitzak bai muralaren interpretazioa eta elkar bizitza ulertzeko modu ezberdinak ditu, eta guzti hau erakusteko ere oso bide ezberdinak erabiltzen ditugu. Atxikentzat izan da sekulako ekarpena proiektu honetan, lan egin ahal izatea kanpo koreografoekin, beraien lan egiteko modua ezagutu, beraien hizkuntza, dantza hizkuntzak landu, eta guretzako izan da horrelako unibertsitate bat bezala, horrelako jakintza izugarri bat, eta hori da azkenean gure satisfazioa hori da izan da, ez? Emaitza garrantzitsua da, baina prozesua oso garrantzitsua izan da guretzat, ikasi duguna, egin ditugun lan ordu guztiak, eta honekin dantzari bakoitzak eramango duena barnean, aportazio oso handia izan da.